Kaixo, ongi etorria. Polinomioen arteko batuketa, kenketa eta biderketak ikusiko ditugu. Beste bideo batean zatiketak aztertuko ditugu, dezente zailagoak direlako konparatuz hiru eragiketa hauekin. Orduan hasiko gera batuketarekin. Pentsa dezagun dugula polinomioa p berdin bi ber bi ken lau ixa gehi sei, eta bestetik q ixa berdin ixa ber bi ken bi ixa. Nola egingo genuke batuketa? Jartzen ditugu polinomioak parentesi artean. Lehenengo hau, gehi bigarren polinomioa. Ondoren, badakigu parentesiak kendu behar ditugula. Gogoratu zaitez, parentesi honen aurrean zer dago? Ezer ez, beraz, batutzen ari da. Eta batuketa dagoenean, parentesia kendu daiteke, ezer egin gabe. Eta hemen ere bai. Orduan, lehenengo pausoa izango litzake parentesia kentzea. Beraz, hau egiteko, batuketa egiteko, ez da parentesirik jarri beharrik ere. Saltatu dezakegu pausoa. Hurrengoa, laburtu egin behar dugu eta ordenatu. Hau da mailarik altuena duena, bi ixa ber bi. Badu antzekorik? Bai. Orduan egin beharko genuke bi ixa ber bi gehi bat ixa ber bi. Honek bat duelako. Orduan bi gehi bat, hiru ixa ber bi. Bi hauek egin ditut. Orain lehenengo mailakoak hau eta hau dugu. Minus lau ixa ken bi ixa. Koefizienteak batu eta kendu egiten ditugu. Minus lau ken bi, minus sei. Orduan da, minus sei ixa. Eta gelditzen zaigun bakarra gai askea da gehi sei, hor jarriko dugu. Orduan, batuketaren emaitza hau izango litzake. Polinomio laburtu. Bigarrena, kenketa. Berdin, jartzen gu p ixa ken q ixa parentesiekin. Parentesiaren aurrean ez dago ezer, beraz, batuketa bat da, kendu dezakegu parentesi hori. Parentesiaren aurrean kenketa bat dago. Orduan, nola egiten da hori? Barruko zeinuak aldatu egin behar ditugu. Honek ze zeinu du? Plus. Beraz, jarri behar zaio minus. Eta honek du minus, beraz, plus. Hurrengo pausoa laburtzea da. Badu antzekorik? Bai. Beste hau. Orduan, bi ixa ber bi ken bat ixa ber bi, izango litzake horrela, gelditzen zaigu bat ixa ber bi eta bat ez da jartzen. Beraz da, ixa ber bi. Hurrengoa, minus lau ixa gehi bi ixa. Orduan hemen da horrela. Minus lau gehi bi da minus bi ixa. Eta azkenik gelditzen zaigu gehi sei. Hau izango litzateke kenketaren emaitza, polinomio laburtua. Bukatzeko polinomioen arteko biderketa egingo dugu. P bider Q. Orduan, lehenengo polinomioaren monomio bakoitza bidertu behar da bigarren polinomioko monomio guztiekin. Orduan, egingo dugu lehenengo, bi ixa ber bi, bi hauekin bidertu. Hasiko gera. P ixa bider Q ixa berdin. Jarriko dut hemen eskubitara. Bi ixa ber bi bider ixa ber bi, koefizienteak bidertu egiten dira. Bi bider bat, bi, eta mailak batu, bi gehi bi, lau. Beraz, lehenengoa da, bi ixa ber lau. Orain, da bi ixa ber bi, bider, kontuz honekin, minus bi ixa. Gogoratu zaitez, ikurra monomioarena dela. Parentesia jarri behar dut, bider eta gero minus denean parentesia jarri behar delako. Bi bider minus bi, minus lau. Eta maila zein da? Bi gehi hemen bat dago. 2 gehi bat, 3. Orduan hemen da, ken, 4, ixa berriro. Lehenengo egin dugu. Orain, bigarrenarekin hasiko gera. Minus 4 ixak bideratu behar du. Lehenengo ixa berbekin eta gero minus 2 ixarekin. Orduan jarriko dut. Ken 4 ixa, ez du parentesiarik behar, lehenengoa delako. Jarri dezakezu nahi badezu, eh? Hola jarri daiteke, eh? Bider, lehenengoa, ixa berdin. Minus 4 bider, hemen ez dago ezer, bat da. Minus 4 bider bat, minus 4. Eta mailak bat gehi bi, 3. Bueno, bata zaigu berdina. Minus 4, ixa berriro. Hurrengoa, minus 4, ixa, bider, oain bigarrena, minus bi ixa. Minus 4, bider minus bi, da plus 8, eta bat gehi bat, bi. Beraz da, 8 ixa berdin. Hurrengora goaz. Orain, 6ak biderkatu behar du bi monomio hauekin. Hasiko gera. 6 bider ixa ber bi. Hoi zenbat da? Ba, puntua kentzen diot eta da 6 ixa ber bi. Hau sinplea da, ezta? Eta azkena, 6 bider minus bi ixa, parentesi artean. 6 bider minus bi da minus 12 ixa. Orduan da minus 12 ixa. Orain, parentesia kendu dugulako hurrengo pausoa da laburtzea. Orduan, antzeko monomioak antzekoekin batuketak eta kenketak egin behar ditugu. P ixa bider Q ixa berdin. Honek badu antzekorik? Laugarren mailakoak ez. Beraz, jarriten dugu. Hirugarren mailakoak bai, bi ditugu, hau eta hau. Beraz, minus 4 ixa ber hiru. Ken 4 ixa ber hiru. Gogoratu zaitez, antzekoak direlako mantentzen da ixa ber hiru. Orduan egin behar da, minus 4 eta minus 4, minus 8. Ixa ber hiru. Hurrengoak, hau eta hau antzekoak dira. Orduan da, 8 ixa ber bi gehi 6 ixa ber bi, 8 gehi 6, 14. Positibo, ixa ber bi mantendu egiten da batuketa eta kenketan, antzekoak izaten jarraitzen du. Ta hau bakarrik dago, ez du besterik. Orduan, hau izango litzake polinomio laburtua eta biderketaren erantzuna. Ta honekin errepasoa egin duzulakoan, beste bat arte. Agur.